ez baldin badaude munduko superheroiak edo izarrak diren erreferente horiek euskeraz, ez soilik haur eta gazteentzat, helduentzat ere, ez baldin baditugu euskerazko erreferenteak, azkenean hizkuntza ohituretan horrek eragina du eta euskararen etorkizuna kolokan egongo da. Mutikoen ondik etorri den jakin nahi duzu, ez da? Badakit! Piramide magikora zeuk eramango gaituzu. Bueno, gure aldarrikapenak ulertuteko uste du garrantzitsua dela azkenengo urteatan, bai interneten da bai plataformatan emondan egoera edo bilakaera aztertutea. Ikusi duguna da Euskal Herrire 2015 urtean honi plataformok heldu zinetik ona, asko igon dela honin kontsumoa. 2020ko datuek dekuguz eskure eta bertan jartzen daunan arabera euskaldunen 47%ek kontsumitan duguz honi plataformok. Eta gazterien artean 24 bitarteko gazten artetik 75%ak, oker espanabile datuekaz. Kontsumo ohitura hau ikus aldaketa hau ikusi te zer egin dugu aztertu indugu katalogo horrik. Eta katalogo hori behin aztertuta ikusi duguna euskerak dekon presentzia bertan, utzaren urrengoa dela. Ez dauela ia euskerazko edukinek. Eskatzen deguna da, nagusi diren, merkatuan nagusi diren, eta Euskal Herrian ere arpidegun gehien dituzten plataforma horietan legez bermatu behar dela euskerazko edukiak egotea. Beste alde batetik uste dugu estrategikoa dela ere euskarazko plataforma propio bat eukitzea, eta pentsatzen dugu pantaila guztietan egon behar dela euskera sendo, eta esate baterako zinemetan euskerak bizi duen egoera tamalgarria iruditzen zaigu. Legez bizkuntza ofizial dauden arren, gutxi gora bera emanaldien 1% eskaintzen da zinemetan euskeraz. Euskal Irrati Telebistari begira ere, uste dugu bere sorrera legeak dioen bezala hizkuntzaren normalkuntzarako tresna bat izan behar duela, eta azken hamarkadan izan duen edo azken 20 urtetan izan duen ibilbidearekin hori nekez lortuko dugula beti programazioetan eta aurrekontuetan. ETB bi lehen etxi izan da, azken 20 urteetan. Aldarrikatzen dugu euskerazko kateek izatea lehentasuna, programazio eta aurrekontuetan, eta gaztelerazko kateak erabiltzea euskera normalizatzeko. Hemen gauzak beste modu batean egiten ditu. Uste dugu garrantzitsua dela euskal ikusentzunezkoen lege propioa eta euskal zinemaren lege propioak eta garatzea. Eta lege honik izango dire, bai telebistari, zinemari, diru laguntzei eta plataformei hizkuntza eskakizunek eskatuko jotzenak edo definituko jotzenak. Beste alde batetik lege horrik betearazi, babestu eta bultzatuko duen kontseilu bat behar dugu. Guk oso argi daukagu, azkenean kontseilu batek hori lege horrin babesa emango jotzela eta gainera hizkuntza eskubideak eta bebai babestuko duzela. Europako estatu gehienek badute kontseilu bat. Espainiar estatuaren kasuan Kataluniak, Andaluziak eta Valentziak badaukate ikusentzunezko kontseilu bat, baino EAN eta Nafarroan ez dago horrelako kontseilurik eta guk uste dugu neurri guzti hauek indarrean jartzeko eta lege horiek beteko direla ziurtatzeko eta bermatzeko, beharrezkoa direla tresna hauek. Ikusi dugulako honik plataformotan, hainbat direla bere gunean bikoiztu ziren filmek, adibidez Netflixen kasuen 71 film ikusi dugu, bere gunean bikoiztu egin zirenak eta gaur egun inon bez aurkitzen ez dugu zenak. Orduan, horietako batzuk EITB-en bere gunean emon ziren eta hori guk eskatzen duguna, ez? Erakunde eskatzen dutzeguna da horrik filmek behin diru publikoz euskaratu eta bikoiztu diren pelikula horiek edo film horiek plataformen esku utzi dutzela, banatzen bitartez. Azkeneko 7 urteetan, ETV batek helduentzako fikziorik ez du bikoiztu euskerara. Datu hau oso esanguratsua eta gainera mundu mailako salbuespena dela esan daiteke, ez? Ez dugu aurkitu munduan beste herrialde bateko telebista bat hizkuntza propioa duena eta 7 urtez bere hizkuntzara edukirik bikoiztu ez duena. Epa! Ni Goku naiz, borrokan egingo dugu. Baduzu adina ondo portatzeko, agurtu behar den modu... Orduan, gure lana orain da, badaukagun manifestu honekin, baditugu euskararen egoera pantailetan
iraultzeko neurri zehatz batzuk baditugu, gainera esan dezun bezala oso babes zabala jaso dutenak. Beraz, euskalgintza ikusentzunezko eta hezkuntzako eragile nagusien babesa badu manifestu horrek. Ordun, badaukagu orain tresna erakundeei, Euskal Herriko erakunde guztiei eta alderdi politikoei, pauso sendoak eskatzeko eta gainera neurri zehatzak dira proposatzen ditugunak. Bai, alde batik ikusten duguna da gure sedeagaz batit norela alderdiek, baina ez dugu adostasunik ikusten estrategian. Orduen, hor badau bebai apurtzu bet gure egon ezin, ez? Danok ados baldin bagauz egoera hau iraulin behar dala, zeran ezkara izango gai estrategia zehatz bat diseinetako alkarregaz. Ederra, mi esker. Vida, vida.